berso saiorako banuela kezka puntu bat, ez dizuet ukatuko. Imaginatzen nuen nere burua gaiak jartzen, eta zuei biei esaten adibidez. Maialen eta Uxue, zue bilak emakumeak zeate, eta nere beldurra zan publikotik entzungo nula, ez, bio emakumeak. Pentsatzen nuen esango nizuela, aitatuko nuela alakoren batean, feminismoa eta ez transfeminismoa. Eta kezka horrekin etorri naiz. Aipatzen banun igual pelikulan bat, eta porno aitatu, baten batek esango zuen, ez post-pornoa, baina nik post-pornoa aitatu izan banu, ez porno post-apokaliptikoa. Orduan, hor utziko dugu, eskatuko dizu zuei adi egoteko, eta irrist egiten baldin badut, zuek keinu egin neriola, eta panorama ikusita nik erabakiko dut keinu hori nola interpretatu. Bersolarien agurra. Gabon danoi zer moduz dago iraultzaileen tropela, gaur zeru grisa eta bustia zen Donostirantz nentorrela. Ta pentsatu dut feminismoa hortara etorri zela, poliki baina dena blaitzera xirimiria bezala. Gabon oinaino bildutakoei, topiko guztiak hautsiz, feministaldia pasatu da nun naia astoa utziz. Bisibilidadeaz mintzatuz eta andrakera kutsiz, oain azken festa egingo dugu igual koherentzi gutxiz. Mundutik zeharoa partean ta nokturnidade guziz.